Hezkidetzan esku hartzen 4. edizioa. Ikasleen iritziak ezagutu nahi? Hezkidetza eta feminismoaz ikasteko gogoa baduzue, ikastaro hau tresna ezin hobea duzue. Interesgarria, aberasgarria, divertigarria, baliagarria. Mila gauza ikusi, ikasi, desikasi, zalantzan jarri ditugu. Oso ikastaro ederra, sakona, baliagarria eta eraginkorra. Teknologia eta programa berriekin trebatzea ere eskaintzen du. Maila teoriko eta praktikoan, maila pertsonal eta profesionalean. Idaztera, publikatzera, hausnartzera ausartu edo trebatu gara. Material bikainak irakurri eta partekatu ditugu, eta sekulako lantalde baten koordinazioaz gozatu dugu. Orain pertsona desberdina sentitzen naiz. Nire eguneroko lana eta bizitza genero ikuspegitik ikusten dut. Lortu dugu hezkidetzaren hasia landatzea. Orain, pizkanaka lanean, lagun artean, familian, jarrai dezagun bada mundu justuago bat lortze bidean. Hezkidetzaren alde lanean. Mila esker astero hor egon zareten guztioi, partekatu duzuen guztiagatik. Eta ikastaroa posible egiten duzuenei.